Kaixo, Jon. Bueno, zu TSR taldeko kide zara, seinalearen tratamendu eta irrati komunikazioen taldeko kide. Zer da hemen egiten duzuena? Zein da zuen lan esparrua? Bale, hola, hitz gutxitan gu biribilia aztertzen bai irrati, bai telebista seinale digitalak. Orduan egiten duguna nolabait izan da seinalearen ezaugarri fisikoak aztertu, eta gero azterketa hori baliatuta ematen ditugu informe, txosten batzuk, esanez, seinalean non jaso daitekeen, zeintzuk diren eszenarioak, zelan ibili den, eta laguntzen dugu implantazio moduko bat. Besteak beste esan duzu, telebista seinalean ere zaretela adituak. Egungo telebista digitala da, bai? DVB-T estandarraren arauak jarraitzen ditu, baina dagoeneko garatu dute telebista digitalaren hurrengo belaunaldia eta hurrengo estandarra. Zer esan nahi du horrek? Zer da estandar bat? Bale, errazu izan da mundu guztiak ulerteko estandar bat da, arau multzoa dira, sistema berri bat implementatu nahi denean, erabilera hori normalizatzeko. Gero, edo zein enpresak egin nahi badu argailu bat edo transmisore bat, arau horiek jarraitu egite ditu, eta ez du besterik egin behar. Orduan, errestu egiten duzu, enpresa eta guztieten harmonizatu egiten duzu lan hori. Orduan, arau amankomun batzuk ez da, agian, zer baino lehen, egungo telebista digitalaren ezaugarriak aipatuko baginitu, erraztuko genuke, horren ezagutza. Telebista transmisioa digitala zer da? Lehenengo ulertu behar da zer den seinale transmititzea. Orduan, zu dakazu, etxean dakagun bideo bat, bideo moduko bat, hori bidaltze duzu antena batera, mendi tontorretan ikusten dugu antena handi horiek, seinalea bidaltze duzu, uin ertzearen bidez, uin elektromagnetiko bat bezala, eta gero etxean antena batekin jaso egite duzu eta telebistan ikusi. Orduan, digitalak zekarri zuen, digitalak egin zuen, sorreran dakagun bideo hori kodifikatu egin zuen. Hori izan zen aldaketa, eta kodifikazio horrek zedaka, badaka, zuk esan duzu bezolan, alde batetik hobeto egiten duzu irudia, egiten duzu kalitatea, horrek lehen zer izan nahi du, lehen adibidez, ikusten genuen zelan irudia bikoiztu egiten zen, edo elur moduko... Elurraren oso... Hoi tipikoa dela, batez ere mendi magalan bizi den jendea, guzti hori hobetu egiten da, zeratik seinale dago, babestuago dago, kodifikazio bat, eta horrek akatzak edo sarrean dituzun akatzak zuzendu egiten ditu. Horretaz gain ere, ze pasatzen da, seinalea era eraginkorrago baten transmititu egiten da. Horrek zedakar, lehen telebista programa bat emititzen zen espazioan, oain lau bidaltze dituzu. Telebista kate gehienen azpiegiturak egun guztiz digitalizatuta daude, eta hortaz, edukien prozesua hasieratik amaierara digitala da. Irudi, soinu eta datuak oinarrizko informazio unitatetan, bitetan gordetzen dira. Eduki horiek helarazteko 3 bide daude: satelitea, kablea eta lurreko telebista digitala. Orain 4 urtetik hona, lurreko telebista digitalaren bidez iristen da seinalea gure etxeetara, mendi tontorretan kokatuta dauden antena sareak erabiliz. Informazioa uhin hertziar moduan transmititzen da, uhin elektromagnetikoen bidez. Telebista seinalearen digitalizazioak hainbat abantaila ekarri ditu berarekin. Izan ere, analogikoarekin alderatuta, seinalea eraginkorragoa da. Seinalea analogikoa zein digitala izan, telebista emisioak gune erradioelektrikoko UHF bandaren bidez egiten dira. Banda horrek 59 RF kanal ditu, 59 bide izango balira bezala. Seinale analogikoak balizko bide horietako bat erabiltzen du telebista kate bat igortzeko. Seinale digitala konprimitu daitekeenez, eraginkorragoa da, eta leku berean 4 edo 5 kate bidaltzen ditu. Horregatik ikus ditzakegu egun telebista kate gehiago. UHF banda era eraginkorragoan erabiltzen duenez, telebista digitalak zerbitzu gehiago eskaintzen ditu. Hizkuntza aukeratu eta azpitituluak jar daitezke adibidez. Irudiaren eta soinuaren kalitatea ere asko hobea da, izan ere kodifikazio digitalari esker interferentzia eta soinuak konpondu ditzakete. Telebista digitala gainera, norabide bakarrekoa ez ezik, interaktiboa ere izan daiteke. Eta orain pauso bat aratago, munduan 19 lurraldeetan telebista digitalaren hurrengo belaunaldia eta hurrengo estandar hori dagoeneko martxan dago. Ze abantaila ematen ditu estandar berri honek? Hori da, estandar berri hau ere digitala izango da. Egin dutena izan da
lehendabiziko estandarrak zabaldu zuen bidea jarraitu. Orduan, lehen kontatu ditugun onurak hartu, eta ahendikak gehiago hobeto. Orduan, oain jasotzen badugu adibidez high definition, etorkizun baten jasoko dugu bai 3D, ultra high definition eta super high definition. Esaten dena apurtxo bat aratago jugun. Eta eraginkortasun aldetik ere eraginkorragoa da. Lehen, esan dezugu, analogikotik digitalera lau sartzen ziren tokian, bat sartzen tokian lau sartzen ditugu, orain lau sartzen diren tokian sartu ditugu 6. Apurtxo bat gehiago da hobekuntza bat. Eta bazen hor beste gauza esaguratsu bat, ezta? Irudia mugimenduan hartzeko aukera. Hori, bain suposatzen da hartzaileak nahi dugula beti, ez dakit mobila kasu edo nahi dugula beti edonon gauzak jaso. Nahi duzu, mezuak ikusi, hori ere telebistan nabari egin da. Denok ikusten dugu orain kotxetan, zelan kotxe berria dakaten DVD-ak ikusteko. Asuntoa da ere izatea aukera, ez bakarrik DVD-ak, baina zik eta telebista jasotzeko, bai kotxean zaudela, bai kaletik zoazenean. Hortaz, autoan ikusi ahal izango genuke telebista saio bat, ez? Hori probatu egin behar da, baina hori da ideia. Eta proba esan duzu, izan ere, esaten genuen 19 lurraldetan martxan dago jada, baina besteen besteetan oraindik proba fasean, besteak beste estatuan, ezta? Hemen proba fasean ari zarete, izan ere zuek ari zarete, lehenengo personan, ezta? Hortan lanean, zuen taldea. Bai, hori da. Nola egite duzute azterketa? Egite duzu planifikazio bat, hartzen duzu puntu batzuk esanguratzuenak, nolabait izango litzatekenak adibide on bat gero konklusioak ateratzeko. Eta horrekin gero irakurketak ateratzeko, ezta? Argailu profesional bat garatu duzue, eta gainera sari garrantzitsu bat jaso duzue lan horregatik. Zer da argailu profesional hori? Esan dezagun, guk etxean zakagu telebista bat. Telebista bat da argailu normal bat. Zematen digu, bideoa. Ikusten duzu bideoa, ikusten duzu programa, baina ez dakazu bestelako informazioarik. Gure argailuak zeiten du, ematen dizu, seinale horrek dakarren kodifikazio erabilita edo informazioa erabilita, ematen dizu informazio bat. Zuk hori arte duzu, eta badakizu seinalea iretikan nondik ibili den, zen nolako distortzioak izan dituen, zein den seinalea jasotzen duen zarata, zein potentzia maila behar dan, jakin dezakezu errezabadan jasotzea motorrean zoazela, autobian zoazela, edo etxean zoazela. Ematen dizu informazio ekstra pilo bat. Ebaluatzeko benetan sistema, izateko objektiboa. Bestela jarriko zenun telebista eta ikusten dut, ez dut ikusten. Begiz bakarrik. Hori da, begiz bakarrik. Honek analisi egiteko aukera. Ikusiko dugu, argailuak nola funtzionatzen duen? Bai, hemen dakagu. Adibidez hemen izango nuke portatil honetan gure argailu hau profesionala instalatuta. Ez dugun bezala, software bat da, orduan instalatu egiten dizu eta martxan dakazu. Gero, alboan dakagu, etxean dakagun telebista normal bat, bideo ikusten duena, baina bideo honek ematen dizu informaziorik ez dakazu bideoa. Bideoa bai, ala bideoa ez. Irudia. Hori da, argailua. Eta argailu profesionala, argailu profesionalek ematen dizkigulako informazio batzuk, informazio objektiboak izango litzatekenak. Zeinaren ezaugarriak ebaluatu egiten du. Irudi horri buruzko datuak. Hori da. Hemendikan ez dakitzen bat urtetara, estandarra benetan implementatu egiten danean, suposatzen da, jendea planifikatzen duenean sarea gauza hauek kontutan izaten dituela. Horta, arau horiek nolabait pixka bat moldatzen dituzue ere, errealitatera. Hori da, errealitatea. Eta gero entorriko balitz, enpresa bat, enpresa horrek hartuko lituzke gure datuak dirako benetan kalean ikusiko dutena. Seinalea hemen jasotzeaz gainera, furgoneta batean ere jasotzen duzu, ez da? Lehen aipatu diguzu. Bertatik bertara ikusteko aukera daukagu? Bai, orain justo baina ari gara dakagu sarea montatuta, orduan ari gara hemen ikuskun bezala seinala transmititzen, osea, que jun gaiteke furgoneta hartuta. Bai. Oso ondo, goazen. Ointxe atera berri duzuena antena da, ezta? Hori da. Hau normalean egiten da hirietan edo puntu espezifiko batzutan, igo egiten duzu eta hola simulatzen duzu hobeto etxe baten jasoko zenun seinalea. Zeratik altuera bat ematen diozu eta orduan oztopoetatik ateratzen duzu antena. Bestela
hemen behan jasoko zinituzke islapen eta benetan ditugun akatz eta arazo guztiak. Orduan, igo egiten duzu, eta lortzen duzuna da ikuspegi zuzenago bat. Errealago bat, Hori da. Etxe baten egongo zen antena tipika teilatuetan ditugun hoien simulatzeko edo. Hori abiatzen duguna. Eta beste antenarekin? Hori egin dezakegu berdina eta ikusi aber, berez orain gauden puntuan egonda, probablemente ikuspegia berdina izango da. Zeratik gaudelako puntu altuxago baten. Egongo bagina horratzean Bilboan zartuta, antena honekin ezingo zenuke erekinen altura lortu, orduan zingo zenuke, hau bateatzen duzu, eta zuzenean seinalea hobeto ikusten duzu. Orain ikus dezakegu zelan lehen bidai prozesu horretan agertzen ziren piko guztiak desagertu egin dira. Orain piko bakarra dakagu. Esan dugu honek, dakagula ikuspegi zuzena. Egia esan, transmisorea hortze bertan dago, gu antena egoin dugu, orduan dakagu ikuspegi zuzena. Horrek esan nahi du, isla edo raio bakarra dakagula. Eta seinale garbiagoa jasotzen Hori da, dugula, ezta? jasotzen dugu oso seinale garbia. Eta mugimenduan ere egite dituzu, eta kasu horretan izango litzake, furgoneta mugimenduan doala, Hori da. seinale hartzen, ez? Eta ze antena erabiltzen Hori da, berdin da. Bardu egingo genuke, mastila jeitzi, eta dagoen poloa erabiliko genuke delako zabalagoa, jaso egiten duzu, hau montatu egiten duzu hemen, esaten da enrakeatu, ezin delako mugitu, sintzak eta gozak egiten dituzu, telebista bera doa, ezin da ikusi, eta apurtxu bat manejatzen duzu, kopilotoa juten da gidaten, eta zuatetikan esaten, hemen ondo ikusi da, hemen ez da ikusi, igual errepikatu egin behar duzu, edo hainbatetan jun ez dakit. Abentura pixka bada, ez da? Abentura bada, bai. Eta erabiltzailearen ikuspegitik, zer suposatuko lioke? Demagun, ez da, martxan jartzen dutela, bigarren belaunaldiko telebista digital hau, erabiltzailearen ikuspegitik zer suposatuko luke? Telebista aldatu beharko genuke, argailu berezi bat? Printzipioz, infrastruktura aldetik esan dezagun zure pisuan dagoen antena edo dena delakoa berdina mantendu zen ez dake. Baina gero, seinalea jasotzeko, informazioa ateratzeko argailua aldetu beharko zen. Adibidez, gu erabiltzen ari garen argailu hori profesionala ez dela, komertziala dana, hori da bigarren belaunaldirako. Orduan horren moduko bat erosi beharko zenuke, etxean dakazuna bota edo deusaren hori da, eta orduan jasoko zenuke seinalea. Baina printzipioz antena eta infrastruktura hori mantendu beharko litzateke, edo mantendu daiteke.